Iñaki Garmendia, nire anaia da, formazioz ingenieria izateko badu ere toke komertziala, ingeniarien artean oso normala izaten ez dena, munduan asko ibilia, txinatarrez ere ikasitakoa, ondo moldatzen dena, beste hizkuntza batutaz aparte, eta erremintetan aditua izateaz aparte, segurutik izango da mundu osoan erreminta antitxispataz eta ATEX normatibataz, gehien dakienen adituetako bat. Aner Garmendia, nire anai nagusia, Egamazterreko CEO-a, eta berak esan duen bezala, baina justu alderantziz, ekonomikaz eta asiar zientzietan aditua o ikasketak egiteaz aparte, teknika munduan ikasketarik izan gabe izateko, teknikoki adituenetako pertsona bat enpresa barruan, arlo komertzial eta finantzierora ematen du bere burua enpresan, eta enpresaren gidari, lehen gidaria da. Benetan uste dut, enpresan gakoa bertan dagoela, hau da, ez da bakarrik enpresan negozio plana zein dan, edo ze pertsona dauden enpresan bertan lanean, edo bezeroak zeintzuk diren, edo fabrikatzeko eredua zein den, baizik eta arlo guzti horien artean dagoen elkarlanean eta fusioaren mendean, hortik dator enpresaren nortasuna eta azken finean lehiakortasunaren base nagusia, nire ustez behintzat. Guztiz ados, azken batean estrategia honenak edo ideia honenek ez daukate zer eginik atzean hori egiteko prest ondo formatuta eta motibatuta dagoen talde batek egiten ez badu, eta horren beste eredu daude munduan zehar, non estrategia bikainenak ez diren inora heldu, horregatik, ez da, baliodun eta motibatutako pertsona talde bat atzetik ez daukalago, ikuspegia argi dago oso garrantzitsua dela, baina ikuspegi hori benetan egi bihurtzeko behar dena batzen dagoen balioa da, ez da, balioa eta baloreak. Eta azken finean, horiek denak labur biltzen dituen hitzanik esango nuke dela kultura, enpresa kultura. Eta enpresa kultura horren barruan daude pertsonak, pertsonen motivazioak, enpresaren ideiak, negozio plana zein den, eta hori dena batzen duena da kultura. Eta esango nuke enpresaren kultura dela enpresak duen aktiborik garrantzitsuena, eta horretaz aparte, imitatzea zailena dena, eta horregatik izaten da enpresen arteko kultura imitatzeko hain zaila, eta uste dut arrakastaren gakoa hortxe dagoela enpresaren kulturan. Egamazterren kulturaren barruan garrantzizkoenak diren balioak edo baloreak izango litzateke alde batetik konpromesua, jende guztiaren konpromesua proiektuaren helburuekin, eta baita ere helburu hori egi bihurtzeko guretzat innovazioa guztiz beharrezkoa dela uste dugu, eta horrela daukagu gainera enpresa sustatuta. Innovazioa, esango genuke innovazioa dela gure helburuak lortzeko bidea, mahai bat balitz mahaiaren taula innovazioa izango litzateke, eta innovazio hori lortzeko hiru hanka beharko genituzke. Bat pertsonak hori egi bihurtzeko pertsona taldea beharrezkoa delako, esan dugu moduan. Beste bat internazionalizazioa edo bezeroarekiko orientazioa, ze horiek dira hobetzeko eta beraien beharrei aurre egiteko behar diren irtenbideak desarrollatzen laguntzen dizkiguten medioak, eta azkenik innovazio irekia, edo beste espezialista batzuekin elkarlanarekin irtenbideak edo soluzioak garatzeko nahia edo ahalbidea dira innovazioaren hiru hanka horiek, ez da? Innovazioaren mailaren hiru hanka horiek. Zalantza barik, arrakastarako behar dena da
mundu oso lehiakor hontan, non sektore bakoitzean kompetentzia itzela den, eta segurutik gure kasuan gehiago, ze industria oso heldua da, horren beste lehiakide izan da, funtsezkoa da gure nortasun propio lantzea. Eta nortasun propioa lantzeak esan nahi du desberdintasunak topatzea edo eskaintzea merkatuari beste batzuk eskaintzen ez dituenak. Eta hori nola lortzen da, esan duzu bezala, berrikuntzaren bitartez, azkenean berrikuntzaren bitartez balio erantzi gehiago eskainita lortzen da bezeroak bere erabakiak hartzen dituenean presioa bere erabakiak hartzeko zerrendan irizpide garrantzitsuenen artean ez egotea. Eta horrela lortu dezakegu guk presioagatik saldu beharrean beste gauza bat, beste irizpide batzugatik saltzea, eta margen hobeak lortzea eta merkatuan lehiakorrago izatea. Eta horretarako berrikuntzataz aparte zer esan behar da? Jende ondo prestatua, baina ondo prestatua baino gehiago enpresarekin, ideiekin batera ondo lerrokatuta dauden pertsonak izatea. Motivatuak eta non jendeak pentsatzen duen denok arraun bide berean egiten ari garela. Eta hori azkenean bezeroak ikusi egiten du non dagoen hornitzaile bat bere alde beti egiteko preste dagoena, eta noiz hornitzaileari bezeroa ezaion gehiegi interesatzen edo arreta handirik ez dion ematen. Eta nik uste dut orain arte egin dugun ibilbidean hori izan dela garrantzitsua. Alde batetik negozio ideiak garbi edukitzea eta beste alde batetik jende oso ona proiektuan izatea. Zertan desberdintzen duen Egamaster beste inguruko enpresa batzuetaz edo kompetentzia diren beste enpresa batzuetaz innovazio eta konpromisu bezeroarekiko orientazio arlo horietan batez ere egi bihurtzen dituela mahai horren hiru hankak, ezta? Alde batetik internazionalizatzeko Egamaster jaio zen egun berberetik priorizatu izan da ahalik eta herrialde eta ahalik eta sektore gehienetan saltzea horietako bakoitzean merkatu kuota bat lortu baino lehenago. Ze horrek azkenean alde batetik konpetitzera, onenekin beraien etxean konpetitzera bultzatzen gaitu eta beraz hobetzera, eta bestalde ahalbidetzen dugunean munduan zehar distribuzio sare global bat izatea, informazioa momentu oro jasotzen dugu, eta beraz gertatzen den edozein berrikuntza edo arazo berri edozein sektoretan edo munduko edozein lekutan momentuan jasoten dugu informazio hori, eta beraz lehenengo erderaz esaten da, parrilla de salidan gaude horrentzat irtenbide bat izateko. Beste alde batetik pertsonen garapenaren estrategia, ezta? Egamasterren argi daukagu, lehen esan dugun balioetan eta bide berdinean arraun egiteko behar dugun talde horretan oso garrantzitsua dela dauden pertsonek balio berberak izatea. Eta horregaitik bi gauza bultzatze ditugu. Alde batetik, eskola momentuetan da ari den jendea barneratu, balio horietan zuzenbidetzen erresagoa den metodo bezala, eta beste alde batetik argi dago hori egiten duenak behar duena dela barne promozioa asko landu, ezta? Eta horretan Egamasterren ehunean gaur egun ditugun arduradunen 95% barnetik promozionatutako pertsonak izan dira, horietako asko, gehienak ez esaterren, Egamasterren lehen lanbidea izan dutenak. Hori da, azken finean da, futboleko taldek egiten duten kantera lana, fitxaketak egin beharrean,
jende gaztea eskoletatik, unibertsitateatik eta lehenengo praktiketan jaso, eta lan ondo egiten badute eta gustora sentitzen baldin badira enpresan, jarraitzeko aukera eman. Eta horrela, gaur egunik esango nuke, ia departamentu guztietan, agian arduradun komertziala izan ezik, beste guztietan arduradun direnak egamazterrera saltu zirela edo bere lan bezala edo praktiketan. Azkenean, enpresa askok esaten dute bezeroari orientatuta daudela, baina gauza bada esatea, esan behar delako eta modan jarri delako, eta beste bat hori benetan horrela izatea. Eta adibide bat jarriko dut. Orain dela urte batzuk, oraindik abuztuan bi aste ixten genuenean, gogoratzen naiz, uztailako 31 zela, ostiraletan ordu biak arte egiten dugulan, eta ordu biak pasata ziren, eta jendea presioen etxera joateko, eta oporrak hasteko, eta gogoratzen naiz, ordu biterdietan gure Gasteizko bezero batek deitu zuela, inoiz pasatu zigun eskararik handiena pasatuz. Eta laneko azkenengo eguna zenez, edo pedidua arratzaldean prestatzen genion orduz kanpo, edo pedido gabe geldituko ginateke. Enpresa normal batean, esango zitzaion bezeroari sentitzen dugu, baina oporretan gaude. Enpresako zuzendaritzak enteratu gabe, ezer jakin gabe, telefonoa hartu zuen pertsonak deitu zuen lantegira, lantegian Merkatu Nazionaleko pediduak prestatzen zituenak deia jaso zuen, Iñaki hor zaude oraindik, eta bai, hemenago, azkenengo gauzatxoa bukatzen, eta bagoaz oporretan emaztea dukate etxean umeekin itxoiten oporretan irtetzeko, eta bere noa, ez duzu jakingo zer gertatu den. Bezero honek, fulanitok, sekulako eskaera pasatu digu, eta oporretan goaz, eta bai ala bai izaten du gaur jaso behar duela, eta zer egingo dugu. Eta zuzendaritzako inork erabaki hortan parte hartu gabe, bien artean erabaki zuten, eskaera prestatuko zutela. Laurak arte egon zen eskaera prestatzen, emaztea eta umeak haserre etxean oporretan irtetzeko, lauretarako prestatu zuten, bulegotako arduradunak pedidua fakturatu zuen eta dokumentazioa prestatu, eta lauterrietan bezeroari bidali zitzaion. Jakina, bezero horrek ikusita zelako marroitik salbatu genuen, ordutik aurrera da gure bezero fidela eta leiala. Eta orduan esaten dugunean, benetan, langileen jarrera dela gure aktiborik garrantzitsuena, benetan izan horrela da. Ze, beraiek oso barneratuta dute, benetan, hemen denok dugula helburu berdina, eta azkenean bezeroaren gandik bizi garela. Eta bezeroarekiko zerbait berezi egin behar bada momenturen batean, egin beharra dago inork ordenik eman gabe. Eta uste dut eredu hori, edo adibide hori oso eredugarri dela adierazteko bezeroaren ganako orientazioa zer den. Askotan esaten da, Euskal Herriko enpresak txikiegiak garela munduan ibiltzeko, eta txiki izate hori desabantaila garrantzitsua izan daitekela beste enpresekiko. Eta, egia da, badaudela sektore batzuk non dimentsio minimo bat behar den merkatuari aurre egiteko. Baina orokorrean esango nuke sektore askotan eta enpresa gehienetan haundi izatea ez dela derrigorrez abantaila, baizik eta desabantaila. Enpresa txiki edo ertaina izateak esan nahi du bezeroenganako gertutasun handiagoa, flexibilitate edo malgutasun handiagoa. Aukera berriak daudenean, aukera berri horiek aprobetxatzeko erraztasun handiagoa. Eta epe luzera zurekin lan egiten duten partner edo hornitzaile edo bezeroekiko gertutasun handiagoa eta epe luzera gauzak egiteko erraztasun handiagoa. Beraz, eta gainera errealitatean ere horrela ikusten dugu Euskal Herrian enpresa ertain pila bat daudela eta oso internazionalak garela eta munduan edozeinekin konpetitzeko gai garela. Beraz,
bai, handiagoa izateak abantaila batzuk ematen ditu, baina horrek ez duzan nahi, enpresa ertain eta txikiak munduan ezin garenik lehiakorra izan. Guztiz ados hori negozioarekiko begira horrela da, eta Alemanian dago gainera eredu oso nazta, Mittelstand deitzen diren enpresetakoak, enpresa ertain ugari dituzte, lidera direnak beraien sektore espezifikoetan, negozioari begira. Baina askotan ere esan ohi da, enpresen tamainua arazo bat dela, kanpotik etor daitezkelako beste enpresa batzuk, bertako enpresak erostera eta beraz erabaki zentruak hemendik aldendu hori herriarentzat ere, Euskal Herriarentzat garrantzitsua da. Baina egia esaterako eta hor ditugu eredu ez horren urrunak, tamainoak ez du behin ere horri freno egiten, oraintzu daukagu oso eredu garbi bat, non Alemaniako enpresa batek Euskadin sortutako enpresa handi bat erosi izan duen. Eta orduan ez dago inoiz behar besteko handitasuna hori munduan ekiditeko. Are gehiago esango nuke, kotizatzen duten enpresak askoz handiagoa dira eta askoz errazagoak izan ohi dira norbaitek atzerriko norbaitek erosteko bertakoak baino. Hor bai, behar dena da enpresalgoaren artean eta gizartearen artean konpromiso sakon bat bertako enpresak erabaki zentruak bertan mantentzeko. Eta hor, enpresaria bakarrik ez, gizarteak parte hartu behar du, bertako enpresak ondo zainduz, eta erabaki zentru horiek kanporantz joateko behar dena, ez joateko behar dena eginez, ezta. Zalantza gabe. Guretzat lurralde bezala, herri bezala, funtsezkoa da hemen mantentzea erabakitzeko zentru horiek, eta horiek kanpora badoaz, egoera txarrean gelditu gaitezke. Krisiak datozenean, azkenean, enpresak edo lanpostuak non galtzen dira. Erabakitzen diren edo zentroa dagoen tokitik kanpo, eta horregaitik saiatu behar gara hemen mantentzen erabakitzeko prozesu horiek eta zentro horiek, zalantzarik gabe. Hizkuntzak gamazterren barruan naturaltasun osoz esango nuke kudeatzen ditugula. Eta hasteko berriro ere balio batetik datorren estrategia batekin, ez dakit nola esango nuke. Argi daukagu hizkuntza dela besteak duen nahiak ondo ulertzeko bide egokiena. Eta beraz, ahalegintzen gara beti ahal dugun heinean, eta jakinda gainera enpresa txikia garela, baina ahalik eta heinean, alden heinean, bestearen, gure bezeroaren hizkuntzan hitz egiteko gai izatea organizazio bezala, ez da erakunde bezala. Horregatik hitz egiten ditugu gaur egun ikustu dut 21 hizkuntza 100 pertsonako talde batetan, ez da? Eta bestalde, bezeroak ez ditugu kontsideratzen kasu honetan bakarrik kanpotar bezeroak, baizik eta barne bezeroak baita ere, eta baditugu hemen bi hizkuntza, ezta? Bi hizkuntza direnak ofizialak, bata da gaztelera eta beste bat da euskera. Argi daukagu Gasteizen oraindik ere euskeraren egoera ez dela nahiko genuena, baina egia da artikulatu ahal izan dugula area edo arlo desberdinetan jendea izatea euskeraz mintzatzen dena, enpresan barnean euskeraz landu nahi duenak hori posible izateko. Bai barnean, bai kanpoan, ez da. Bai, nik hor, hizkuntzaren aldetik bi gauza desberdinduko nituzke. Bat, kanpoko bezeroekiko behar ditugun hizkuntzak, eta horrez da nahikoa hizkuntzak literalki ondo hitz egitea, ze gauza bat da ondo hitz egitea eta literalki ulertzea zer esaten dizuten, ze hizkuntza hori baino gehiago da. Hizkuntza da zer esaten den, nola esaten den, zer ez den esaten, eta hori menderatzea garrantzitsua da, hau da, dekodifikatzea besteak esaten dizuna, eta zuk esaten duzuna besteari ulergarri egitea, eta gainera ulergarri egitea bestea haserre erasi gabe.
eta horrek sensibilidade berezi bat behar du. Horregatik da oso garrantzitsua ahal den heinean kanpoko bezeroak beraien hizkuntzan zerbitzua ematea. Eta gainera, horretaz aparte, gero eta hizkuntza gehiagotan zerbitzua eman, gertukotasun handiagoa eta konfiantza maila handiagoa lortzen duzu bezeroengandik. Hori, kanpoko hizkuntzetaz hitz egin da. Eta euskarataz hitz egin da, egia da, guretzat merkatuan saltzeko euskararen premia handirik ez dugunik. Eta orduan zergatik da euskara guretzat garrantzitsua, alde batetik euskara maite dugulako pertsona bezala. Baina beste alde batetik guretzat euskararen indarra da ez horren beste bezeroekin edo hornitzaileekin harremana izateko, baizik eta gure enpresa langileekiko, gaur egun ditugun langileekiko eta erakartzea nahi ditugun langileekiko, euskara enpresan erabiltzeak gure enpresa erakargarriago egiten duelako. Euskal Herrian orokorrean eta Araban gehiago oraindik ez da erreza topatzea lana euskaraz egiteko aukera ematen dizuten enpresak. Eta orduan ikastola edo unibertsitatea bukatu eta lan munduan murgiltzen zarenean, lanean euskaraz hitz egiteko edo euskaraz lantzeko aukerarik ez badaukazu, sentitzen duzu zerbait faltan duzula. Eta nik uste dut hemen gure enpresan lortu duguna da euskararen bitartez, gure enpresa jendearentzat erakargarriago izatea eta normaltasun osoz gure lana euskaraz egitea alden heinean. Bai, diozun bezala da, eta hau ez dugu egiten inoren adibide izateko, behintzat hori ez da gure motivazioa, Anerrek edo zeuk azeldu duzuna da, baina baliteke ere enpresek ere, enpresa barnean edo enpresetan horrela jokatzen hasteak, beti bezala beste batzuentako eredu balio izatea, eta horrek euskarari enpresa edo lan munduan ere bultzada bat ematea. Azkenean gure helburua ez da inorentzat eredu izatea, hau ez dugu egiten eredu izateko, baizik eta benetan sinisten dugulako gure enpresarentzat eta bertan lan egiten dugunontzat onena dela, eta hori esan da, prest egoten gara beti bai arlo honetan eta bai beste arlo batzutan, beste enpresa batzukin, elkarlanean ibiltzeko edo izan ditugun esperientziak elkarbanatzeko eta modu horretan jarraituko dugu, etorkizunean ere bai. Argi daukat, eta uste dut aurri daukagula euskara, euskara gizartean azkenengo 30 urteetan aurrera pausu gogorra handia eman duela, eguneroko bizitzan, behar bada enpresa munduan edo lan munduan pausu hori txikiagoa izan da, are gehiago enpresa pribatuan, nik uste dut horra hasitako bideak ere aurrerantz egingo duela, eta gero eta gehiago garrantzitsua izango dela herri moduan, eta beraz herriko hizkuntza munduan euskararen inguruko lan giroa. Eta hor, enpresa horien artean zer ikuspegi bateratua dugu enpresa horien artean? Nik esango nuke, azkenean enpresak bereizten direla, epe oso motzera funtzionatzen dutenak eta epe luzera funtzionatzen dutenak. Epe motzera funtzionatzen dutenak normalean euskarari ez diote garrantzia handirik ematen. Epe luzera begiratzen duten enpresek bai. Eta epe luzera begiratzen duten enpresek ez dute bakarrik euskararekiko ikusmina edo euskara lantzeko jarrera, baizik eta beste arlo askotan ere aurrera egiteko jarrera. Eta orduan konturatzen gara euskara lantzen ari diren enpresek gurekin beste hainbat arlotan ere ardura asko konpartitzen dituztela, eta beraz enpresa horiekiko gertutasun handiagoa dugu elkarlanean aritzeko eta esperientziak konpartitzeko, zalantzarik gabe. Lanabes sarea argi daukagu oso garrantzitsua izan daitekela, eta uste dut Aner, zuk hobe azaldu dezakezula zertan izan daitekeen garrantzitsua bai amazterrentzat, bai gizartearentzat. Esango nuke
lehenik eta behin hau egin behar dela normaltasunez. Eta azken belaunaldiak gero eta euskaldunagoak dira, gero eta normaltasun handiago zen moldatzen dira euskaraz, eta nik uste dut kasu honetan erakundek baino gehiago hau bultzatuko dutenak belaunaldi gazteak direla. Jakina, erakundeen aldetik bultzada hau nolabait koordinatu egin behar da, eta hor erakunde guztien arteko elkarlana, bai foru aldundia, udaletxeak, merkatal ganbara, eta denen artean egin beharreko lana da, baina nik erakundeen gandik ikusten duana da gehiago bultzada baino gehiago koordinazio lana. Ze bultzada benetan gizartetik dator eta hau gelditu ezin daiteken tsunami esango nuke dela euskararen aldetik. Ilusioz ikusten dugu, egin ohi dugun gauza guztiak bezala, ezta? Badakigu ziur gaude oso talde bikaina daukagula, esan ditugunetan, ezta? Balioetan, ikuspegian, denok trainera berrean leku berrean arron egiten. Krisia gainditu den denborak esango du, argi dago denborak esango duela ere krisi berriren bat etorriko dela, eta horretarako prestatuak izan behar gara, ezta? Eta beraz, bide horretan, norberaren bizitzaren bidean bezala, Gamazterren bidea ondo prestatu beharra dago, ondo landu behar da, urte honetan, urte hain ezonak datozenean, aurre errazago egitea, ezta? Azken finean, gaur egun mundu oso globalizatu batean bizi gara, eta enpresa industrialentzat gehien bat produktua saltzen duten enpresentzat lehenago posible zen produktu bat bera saltzea, baina gaur egun produktu bat saltzen baduzu munduan onenetarikoena ez bada oso zaila da aurre egitea. Eta orduan enpresa industrial bezala gure erronka zein da produktua saltzea baino gehiago soluzioa saltzea. Produktuaren inguruan balio erantzia lortzea, soluzio deitzen zaion horretara. Eta soluzio horien perimetroa gero eta zabalagoa izatea. Eta hori lehen komentatu dugun bezala nola egiten da, alde batetik berrikuntzaren bitartez, kanpoko merkatuekin momentu oro kontaktuan egonez, eta hortik datozen ideiak hemen landuz, berrikuntza jorratuz, eta perimetro hori, esan dugun soluzio perimetro hori zabalduz. Eta horretarako behar dugu ikusmina duen jentea, eta mundu osoan lan egiteko prest dagoen jentea. Eta hori egiten duten enpresek aurrera egingo dute zalantzarik gabe.